Bueno, gaur bueltan gaude beste bideo batekin, gure bi asteko atsedenaldi hau eta gero, baina ordua zen bueltan etortzeko. Ez dakit Realaren inguruan hitz egiteko, baina bai, behintzat, bueno, zerbaiten inguruan, ez, Markel? Bai, hori da, deskantzota gatoz, eta gaurkoan, agian Reala alde batera utziko dugu, bueno, pilpilan dakagu gaia gaur, Sanseren atzoko partida izan zen, Extremaduran inzuan partida intzuzen ere, Sansek utxeta bateko garaipena lortu zuan, eta momentu hontan kanporaketa, gure alde dakau, ikusiko igandian atzaldeko bostetan izango den, bueno, bueltako partida horretan segertatzen den, baina momentu zitsura hona daka, eta aurpegi xaman zuen Sansek atzo. Ilusioz beteriko partida zen, eta bueno, hori ikusi genuen, ez? Bai, oraindik ibilbide osoa ez dago eginda, bueltako partida hori falta da, eta gero ondoren final hipotetiko bat, baina garaipen oso baliagarri izan zen atzokoa, eta oso garrantzitsua, gainera kontuan izan da, hain talde gaztea dela, eta hain esperientzia gutxirekin horrelako partida garrantzitsuetan, ez? Hasiera nahiko urduri hasi zen taldea, bueno, jokalari batzuk ere urduritasun hori igarri zuten, bai paseak egiterako orduan, bai kontrolak Hori egiterako da. orduan, hori igarri zen, eta etxetik batez ere ikusi genuen horrela esan zela, baina gero bigarren zatian, dirudienez partida pixka bat lasaitu egin zen, esen gehiegi pasatu, eta Mm. momentu horretan Marieskurren agertu zen, eta utxeta bateko aipini zuen, ez? Bai, bueno, lehenengo zatitik ikusi genuen partida nahiko neurketa nahiko berdintxua izango zala, eta hori estadistikako erregistro guztixetan ikusi aldou, bai posesioan, euneko berrogeta marreko posesua talde bakoitzantzat, eta baitxa ere, lehen ikusi dugu ere, pasietan, ustot dauzela bost paseko diferentzia, baina, bai, osea, detaile txikien gaitxik, bueno, erabakiko zuan partia izan zen, eta hori ikusi genuen. Bai, uste dut Sansek 325 pase egin zituela eta Meridak 327. Bi Hor pase ikusten da, ikusiko, bai, bai, horrelako bai. datuetan ikusten da oso berdinduta egon zela eta gero aukeretan ere bai. Egia da Sansek Mikel Gotiren pare bat jaurtiketa Hmm. izan zituela, Mikel Rodriguezek ere probatu zuen atezaina, baina gero Meridak batez ere bigarren zatian nahiko aukera garbiak izan zituen edo garbi bat behintzat bai fragak atera zuela eta gero Hmm. Gibelaldek kornerera bidali zuela, baina hori partida nahiko berdintxua izan zela eta gainera Meridaren adina o adinaren media nahiko altuagoa zen, ez? Sanserena baino, jada jokalari kontrastatuak zituen eta hori Hmm. igarri egiten da jokoan. Hala ere, Bai, orain arte Sergio Franciscorena izan den taldeak eta orain Josu Ribasena denak pertsonalitate handia erakutsi zuen bai, bai. eta bere filosofia hori inposatu zuen edo inposatzea lortu zuen amaieran, ez? Bai, Egia esan behar, bueno. Ez, esan behar, maitxo, maitxo. bai, esan beharra dagoela ere, hamaikakoa nahiko ohikoa izan zela, ez? Dani Diaz kenduta, beste 10 jokalariak ohikoak izan dira oraingo denboraldian, Hmm. eta Dani Diaz ez zegoen, da bueno, hirugarren perfil hori erasoan aldatu egin zuen Josu Ribasek, baina nahiko, bueno, hamaikako txukuna izan zen, ez? Bai, partida hauetan ikusten dugu presioa nahiko handiz izaten da bi taldientzat, eta hori ikusi genuen baitxa ere, bueno, egontzian bi jokaldi polemiko hietan, alde batetik Meridak izan zuan, bueno, euren alde izan zuan penalti, bueno, nik uste igual penaltixa izan altzala, arbitroak ezuan hori erabaki. Zalantza hortxe Eh, dago. Bai, zalantza hortxe dago eta interpretazio kontua da, ez? Mm. Orduan, bueno, dakigunez barra ez dau, orduan, bueno, arbitruak espitatzi erabaki zuan. Eta, bueno, nabarmentzeko nik uste betikoak ditugula, nabarmentzeko, bai Marizkurrena, bai Goti, bai defentsako, bai Jon Balda, bai Luken Beitia, bai Peru Rodríguez, eta bai txaren ikuste, azkenengo partidetan, Fraga, bueno, oso garantzitsua izaten ari dela, batez ere ateaz pixan, eta, bueno, hori xe reflejauta ikusi dugu, ontsi eukiduan Espainiako sub-21 horren deialdi xan, ez? Bai, azkenean oso kondizio ona dituen atezaina da, eta Mm. lehenengo taldean aukerarik ez izatea, azkenean da Remiro eta Marrero daudelako aurretik, eta ez du erraza izango. Remirok oraindik kontratua dauka, Marrerok oso partida onak jokatu ditu, oraingo denboraldian jokatu dituen minutu gutxietan, eta orduan Fragarentzat ere ez da erraza izango leku hori egitea, baina maila hau erakutsita Josu Ribasen taldean,
oso albiste ona da, eta zu komentatzen duzunaren arira, nabarmentzeko, bueno, horrelako kontestu zailetan eta horrelako partida garrantzitsuetan, gehien dizdiatzen duten jokalariak, ez adibidez, Mikel Goti, iruditu zitzaidan Mm. beste ritmo batera ari zela jokatzen eta beste lasaitasun batekin, ez? Ikusteko dago, bueno, nik uste dut bai ala bai, aurre denboraldia lehengo taldearekin egingo duela, baina hortik aurrera bere etorkizuna, behintzat hurrengo urtean, oraindik zalantzan dago eta ez dakigu zer gertatuko den berarekin. Argi dagoena da Sergio Franciscoren konfiantza izango duela bai ala bai, eta nik uste Sanseko jokalari bat baino gehiagok izango duela konfiantza hori. Ikusiko duea jarraikortasuna eman eskero bueno, lortzeko gaidan, ikusi adibidez aurten Marinek zelako bueno, askundori izan duan ez, joko mailan, eta bueno, ikusiko dugu lehenengo aurreko lineare, bai Martxal, bai Astiazaran eta bai Mari Azkurrena, iruren artean 29 urte edo 20 urte dituzte, orokorrian talde oso gaztia da, eta, bueno, estena toki hontan jarritan ikuste aurpegi xaman zutela, eta seurun hau, igandeko partidan, partida oso bat ingo dutela, eta kanporaketa aurrera eramatia lortuko dutela. Bai, eta zuk esaten duzuna, azkenean orain panorama guztiz aldatzen da, ez partida honengatik bakarrik, baizik eta hemendik aurrera Sergio Francisco da lehenengo taldearen arduraduna, eta Sergio Franciscok jada mutil hauek ezagutzen ditu. Eta Bai, mutil hoxe da. hauek 18, 19, 20 urte dituzte, lehenengo mailan oraindik aukerarik ez dituzte izan, baina ezagutzen dituen entrenatzaile bat izanik orain lehenengo taldearen arduradun, ikusteko dago, ea zein geratuko den lehenengo taldean, zeinek izango dituen, bueno, agian beste jokalari batzuk ez dituzten euki aukera horiek, ez? Ze hor profil oso interesgarriak daude, oso desberdinak, eta Sanseren funtzionamendurako oso garrantzitsua direnak, orain Bai. ikusteko dago, ia lehen mailara jauzi hori emateko aukera izango duten, ez? Baina, bueno, Bueno, Erik Bretosek eta Perribairek prentsa aurrekoan aipatu zuten bezala, konfiantza hor dau, eta eraikitzerak orduan, bueno, arrobisa kontuan hartuko da euneko unian. Orduan, nik uste, beuren aukera bizango dutela, eta espero dut eukitzia, badakauz, bueno, jokalari asko, nik uste gai diazenak eta pres dauzenak paus hori aurrera emateko. bai, eta aipatzeko Sergio Francisco eta Erik Bretos atzo Meridan egon zirela, normala Hori da. iruditzen zait Sergio Bai, Francisco bai, bai. egotea, entrenatzailea izan da orain arte, baina bueno, Erik Bretos ere bertan zegoen, agian komentatu zuten prentsaurrekoan ere, jada egin dutela hitz, nork aportatu alduen zerbait, bueno, lagata dauden jokalari horien inguruan ere hitz egin dutela, eta orduan lehenengo talde horretako planteamendua jada egin dela, ez? Eta bueno, gero aipatzeko ere, Sanseren eguneroko aldatuko dela, Josu Ribasek Sergio Francisco lagunduko du lehen taldean, Bai. eta Sanseren ardura Jon Ansotegik eta Imanol Agirretxek hartuko dute, ez direla edozein. Realeko jokalari, historiako jokalari oso garrantzitsuak izan diazenak, eta nire ustez, bueno, oso onuragarria da Realekoak, baina, bueno, orokorrian jokalariak izandako pertsonak eukitzia, taldia aurrera eramaten edo kudeatzen, ze, klaro, azkenean eurek, gaztien paper horretan egon dia, euren buruetan edo eta oinetan egon dia, eta nik uste, bueno, adibidez Agirretxek aholku oso onak eman aldizkiola bai Osazoguari edo bai Mari Azkurrenari. Orduan ikusiko dugu nola jungo dan, ez? Baina nik uste, bueno, berri oso ona dela. Hori da, lehen eskutik ezagutzen dute zer den horregotea, eta orduan Bai. empatia puntu hori ere izatea errazagoa da ez horrelako kasuetan. Eta gero, ez dugu hitz egin ere, zelai erdian, atzo jokatu zuten bi jokalarien inguruan, alde batetik Tomi Carbonell eta bestetik Mikel Rodríguez. Oso jokalari interesgarriak dira, egia da, lehen taldean jada profil desberdin asko daudela zelai erdian eta hor overbooking bat eman daitekela, baina Bai. kontuan izateko bi jokalari dira, ze kontratua daukate, oso gaztea dira eta Sansen garrantzitsuak ari dira izaten. Bai, batez ere Mikel Gotikin sortzen duten tridente hori, bueno, magiaz beteriko tridentia da. Hasieran edo, bueno, ikusterakoan Mikel Rodríguez pentsa dezakezu ere, Tomikin batera nahiko ahulak izan aldia zela, ez? Mikel Rodríguez lurrera jumiaroa da juten da,
eta jokalari oso gogorra da. Orduan, ba, bueno, ikusiko wea bueltako partidan planteamendu hori aldatzen dan, ze, klaro, ointxe, beste estenatoki batian zaude, ez? Bon, kanporaketa zure alde dau, eta ikusiko duea Lebarbier bezalako jokalari bat jartzen duan fisiko gehiago izateko, edo, bueno, tridente hau, aipatu duen tridente hau mantentzen duan. Bai, interesgarria izango litzake Lebarbier sartzea hor zelai erdian ere, gero beste profil batzuk badaude, agian Eder Garzia ere badago, Bai, gero, bueno, aipatzeko ere, Eder Garzia eta Manesi Belalde sartu zirela atzo zelaira, eta albistea edo pasaden astean ertendako notizia horrek esate zuela, ba, urrengo denboraldian Bilbon jokatuko dutela, Atletiken, ez dakio ikusiko dugu, uneko unian egisa dan ala ez, ze, ez, bueno, baina unikan, bai, albistea hor albista dago. hortxe pero dugu, eta nik uste seguruenik, euren burua ointxe bertan, playoffetan daola, así que, bueno, ikusiko duguan uda zela izen, mugimenduak espero dia, lehenengo taldian ere, orduan, ba, bueno, uda entretenigarria eta edukiz beterikoa izango dugu segurenik. Bai, denbora asko izango dugu hitz egiteko, eta bideoa iste aldera ja, bueltako partida, igandean jokatuko da arratsaldeko bostetan zubietan, jada Realak argitaratu du 1.100 baino eskakizun gehiago badin badaude, sosketa egingo dela, orduan Bai, saletu danak ez direla sartuko zubietan, eta bueno, ikusiko dugu bai, emaitza jendazko zein espero den, da, ez? baina Osea, espektatiba handixa duan partida izango da, eta ikusiko gea Meridatik ere zenbat jende etortzen diazen, baina, bueno, momentuz, bueno, armaiak beterik izango ditugu zeurenik, eta ikusiko dugu zela amaitzen dan kontua, ez? Baina, bueno, zeurenik nik uste Sansek aurrera ingo duela. ea hor gauden, ez, komentatzeko. Bai, lortuko dugu akreditazioa behar ematen diguten kasu hontan ere, eta lortu ezkero, ba, zuzeneko ingo dugu, bai ala bai. Hori da.